una liana. Bai. Azkenekoan. Okora. Eta tanto. Nabarmendu den pilotaria. Arbizu. Etxarri arraizon da. Esko behartu du Martika. Tokoan. Berra. Martija. Mikel Borrao. Eutsi Martijak, kenua oso na. Eutsi aldura. Bolea diurria. Bai edarki jokatzen. Bizi, bizi Mikelek. Azkerrea. Gantxoa, barruan. Bolea, zipa. Puskarria. Jaso Martijak. Aiko egin du. Ongi moztua. Eraman altunak. Zoragar. Joan da Zabalera altuna, Jokin. Piskabat gainera etorri zaio. Altuna. Lauter ditik botez. Gainean. Baina ere, altu nahi kendu. Urrundi jotako gantxoa, eta hau ere. Asi eran ere, ba, favoritoetan esartzeaz gain. Erasoan. Elezkano egon korra da, efektuekin eta aukariak nahasi alditu, eta ere mu horretan Peña ez dago erasoan bezain eroso. Peña aurkariak dantzan dara dutza, orain digaldi. Oso zaila da hauei eustea. Eta behintzat alde, hauzak alde dituztela, hasi dira. Danel. Ezkerze arrona. Ongi aurrera du da. Aurrera du. Bolea goxo ustera joan da, baina eskura eman dio. Astin du albitzuk eta tanto aurdin. Peña. Bikai. Aze zartada eta tanto. Bikai. Aze zartada. Aldean etatzean eta horretarako Elezkano sartzen denean. Erabaki horri zemar du, baina gero bera ere jokoa nahazten saiatu behar da. Bere bolearekin baitasun hori baduelako. Errebote ingurutik Zabaleta. Bikain. Peña Zabaleta. Jose Javier tartean denean askotan ikusten dugu bera lauter ditik eta bostetik. Oso gutxi mugitu behar eta handik agintzen. Eta mugitu aurkariek egin behar izaten dute. Hor berriz, ba hori ez dugu ikusi orain arte. Eta garria. Hau ikaragarria, baina zazkita laurdenetik boleaz nola. Eutxi jonan derregan, da txokoan, eraman. Zepoan harrapatu nahi du, ez du lortu, biak oso aurrean dira. Boleaz hormabikoa. Eta tantoa urdin. Boleaz orain etxarren derra. Hirugarren pilota du airez. Ez da seinale ona. Txokoan erdien erdi. Lehen bai lehen eta batez ere ongi osatzeko izan da bila. Zabaleta, irutik atzera. Aurreratu egin da Luitzu eta jaso. Bien tartera doa. Hormabikoa ikaragarria. Gerta dakiekela urdinei.
Elezkano gehiago sartzen ikusten dut. Ara, ze gantxoa egin dut. Erabakia zuen, epaileak. Irribarriak bolea zerantzun, jakaren azkar bolea txokora erra. Oso arrizkutsua horrelako jo. Bikain. Este azkar bolea bat, sake errematean eginean izan dira. Sánchez, Nafarra, Aixe. Gailen duzaio, Simon Lamberti. Berrogei eta amazazpi. Darri gabe baina zabal-zabalera, eraman duñatek. Jokoan erremate ikuskarria jaka. Iñatek. Ongi. Zen erraza. Eta nola. Bolea. Eskura etorri zaio. Bai, hor bolearekin eta tanto bukatzen duenean. Ikusgarri. Hora, ze gantxo egin du. Iñotaka da ederra, Mari Ezkurrenak. Ikaina. Goitik bera ezkutat.